Aupa peña, hementxe zuntxitu makina berriz bueltan ritmo honekin hasiko dugu gaur saioa, Egurra, gente! I don't really care if you like it or not, because it's not what I want, but it's all that I've got, and I don't need you to tell me what I'm not. Aupa gente, hementxe gaueltan, zuntxitu makina, berriz ere, batzuk uste zuten hilda geundela, eman genuen saio bat, orain dela pare bat hilabete esango nuke, eta hementxe bueltan nahiko motibautegia zan, eta gaur ritmo honian hasi deu saioa, Depressed taldiakin, Nueva Yorketik, 1984an sortutako oi taldia, hoi nahiko rock and rollero eta dantzagarria ikusi zuen bezala, eta holaxe hasi dugu gaurko saioa ritmo honian, eta hementxaga Joseba jaunan, ere aluan. Eunon egaitz, eunon, giro gara gaurkoan. Nahiko altu da, musika jarrita. Bueno, ondo, gure hotzaren zun berda, hementxe justo... Vale, barko, akaso nahiko nobedadekin gatoz, bai... Lasai, programia luzia, dara kontoko dukian bezala. Eguna nola zideu? Ondo, gaur larun bata, berez eguraldi txarra zuen eman da, oingoz ateri dao, mantentzen, gero ez dakizingo ban, baina bueno. Eta ondo, bainotxo bat hartu deu, deban, olatutxo batzuk hartuta, ez dakit hemen gu punka jasko emate jau, baina... Raidera bai, raidera, zera. Surf salia ere bai, olatu salia. Ondo. Nire plan arrandu mago izan da, goizeko sortzietan eraunez gaur. Atzo pehan du jungu baina gaur goizeko sortzietan gora, nik uste... Gaurko nobedade honen primizia honekin ezin luak hartu. Eta hoxe ondo, egia zan eguna gogotxu hasi geha. Eta astia zemos fundeu. Astia ondo, a ber, Gasteiz utzitan ekan, ja Gasteizeko, bastante aliz izan dugu Gasteizeko klasiko batzu gehala, baina... Bueno, Gasteiz izan zan aitzaki honekin azteko ere. Bai, hori da, horra ziginan, eta ja bertan bizitzia jutzi nion, baina lan asuntu egatik, berriz Gasteizen nabil, bastante, bueltaka, eta hori, ja biok berriz Gasteizen. Bai, Gasteizen bagea, baina, bueno, ja primizia emango deun gaitz, biharra mesela, Gasteizen egea, baina grabatzen une egea. Gaur deban, oker kale irratian gaude grabatzen. Hori da, bueno, jendia pixkat ubikatzeko, oen dela hilabete eskaz batzuk, bueno, herrian kultura elkartean nabien gure lagun batzuk, zizian pixkat asuntoa mugitzen, estudiotxo bat montatzeko debaldian, hola podcastak, edozein tema jorratzeko podcastak mugitzeko, estudio bat mugitzen zizian, eta bueno, mentxe da lehenengo proiektu piloto, zuntxitu makina estudioa salseatzen. Bai, aipamen berezia hemen kultur elkartean, lanian ibidan jende guzti honentzat hau montatzen, guretzat la hostia, ona etorri eta ordena hori apiztu eta 5 minutuan grabatzen, egotia mikroekin, kaskoekin hemen, ez da hit. Eta ordenak gailua 5 segundutan piztia, guria gailua 10 minutu talatzen zituen, egia zan la hostia, bai. Oso gustora, hemen ja, beste gauza bat, honek beste indar bat emate izu podcast honekin jarraitzeko, zuntxitu makina aurrera dua, esan berda, aurrera darrai. Bai. Oso ondo, gaitz, oso ondo. Egia zan, Gasteiz atorri zan honekin tanik, enzi bain motibatzeu, egualdi hona atorrela eta betiko planik helduko jaula.
Aldapa. Aldapa, tia. Aipamen berezia azkenekoz, aipamen berezia gure La Bola Lokako lagunei azkenekoz, Ondala, hilabete bat hola izango zan, ez da? ez da hilen talde Zaldibar tarrai entrevista oso ona, gomendatzen dizuegu hemendik. Alabedi irratian grabatzen duten La Bola Loka podcasta, Gasteiz Hardcore Crewko jende ona, eta hori, beraiek pixka da aipatzen zuten nahiko apologia intzuten Aldapako kafiari, hor kanpuan sortzen den giruari, eta guk berdina esatea gatoz. Bat iten dugu horrekin. Eta deskubrimendu bat. Gindua zenek aitzani, azkenengo urte beti Aldapa bastante zapaltzen, eta beti kafesnia, eta gaitzak azte honetan esan zian, eman kaputxinuai, eta gaitz, kaputxinua paregabi. Egia zarego, kaputxinua paregabi. Bai, así que Gasteizetik pasatzen bazerate leku asko askazue bisitatzeko, baina horietakoa Aldapa da. Aldapa kanpuan jarri kafe batekin. Ez espero talaza bat, hor biak amezela Aldapan eseri batzea. Eta bizitza beste kolore batzukin ikustea. Bai. Txuria eta beltza izatetik gris toke bat ematen dio. O kafian marroia, no? Bai, hori da. Ondo. Ez dakite gaiz, nahiz eta infrastruktural dau, pixka tematikakin jarraitu edo, no? Gure kronikak eta bataitak eta lako historiak kontatzen, no? Bai, jo, Bueno, Gure betiko martxan. Gu ez gehal dau. Igual leku aldaude, baina gu betiko martxan jarraitzen. Bai, jo, hain denbora gutxian, Vale, ez dakit, pasan azte... La gente no cambia, la gente descansa. Ona. Pasan aztean bataia jebi hauntzan, igual beste bat nahi sueldu? Aurreko azteko pixkat gainetik komentauko dugu. Bai, hori da. Gehiegi sakondua, Hori da. Bueno, jarri kontekstuan jendia. Eni Zuntxitu Makinako partaide izatetik aparte, proiektu musikaletan murgildutare ibili izan historietakoa da tiro. Eta hori, tope gaeltz, tirokin. Lan eta zue... Bai, jarriko dugu bestin bat igual, ez? Bai, promo pixati mezko dugu, no? Aprobetxatu programa. Bueno, tiro Ondarruko, ni deako izan arren talde Ondarrutarra, Ondarruko skinhead rock and roll taldea. Eta horreko bastian zita nahiko garrantzitsu euki genuen. Portuko rampan, Ondarrun, etxian, baina zita garrantzitsua izan tirongatik, parte baten hola zan arren. Zita garrantzitsua izan zen Johnny Gerriwelt talde handiak, Ondarruko rock and roll leyendak, taldea utzi zuten, azken kontzertu eman zuten, eta oso hona izan zen despedida. Eta horrek hartu ginen, jende harra. Plana goizetik hasi izan, zuk hori ezen unbizi gaitz, baina ni konta bertena da... Koldara izan itzan. Koldara izan zinean, eta nik egin espero hainbesteko nerbioak izango zianika, baina egia zan nik bizi izan nun zure taldekidien, bueno, behien jokaera o nerbioak goiek bizi izan ditun, zehon nintzen behekin bazkaltzen, eta ez zuen ez da hitz bat ematen. Zeuden oso urduri behaiek oso mitifikauta eta behien mito bat dian Johnny Gerriwelt taldi despeditzeko aukera zekaben behaiekin, eta zauden oso urduri, kontzeptuak klabau bertzutelako, eta hola, segun zen, aguas, tío. Comida aguas. Eta hori ez tala bate oikoa, tiroko jende honengan. Apa unai, tío, Bill Angels. Eta hola, bueno, sin más, gero gaua iritsi izan, eta sarrera gutxi, jende asko sarrera gabe geliu izan berda Portuko rampan izan zela kontzertua. Garitazo, bai, Johnny Gerriwelten proposamena izan zen kontzertua montatzea, eta dira pixka behin despedidan arira, eta pixka di proposamen zezkaten esku artian, biak Ondarrun, eta batzan Portuko rampan itia, eta bestia behiko zinin, Ondarruko kafe antzokian itia. Danos ekigun, Portuko rampan jende gutxi sartzen dela, eta pixka atolako talde bastante mitiko baten, eta gaina Ondarrun hain mitikoan talde baten despedida izan da, Portuko rampan inda jende bastante gauko zala sarrera gabe, jende bastante gauko zala kanpuan. Bai. Eta orduan beste aukera zen, Beiko Zini nitia, Beiko Zini jakinda dala leku asko zaundi haua, jende asko sartuko zala, baina karo hor pixkat barajate zuta, nik uste Johnny Gerriwelten esentzia mantenduz eta oso leialak izan dira bain buelta induten arren, eta bai beraien jokabide underground, ez da, beraien beti talde bezala eukiduten filosofia horrei ez diote inoiz eltzia heldu eta eltzia utzi.
Loko geunez. Eta hori, erabaki zuten naizta jendean kanpuan gerau, sarrera hartzen dunak hartzen du, baina despedia portuko rampan izango zen, eta nik uste ondo asmau zutela, ze kriston gaua izan zen, kriston kontzertua, eta oso berezia. Bai, eta nik uste jendeak zekan motivazioa eta euforia hori pixkat ondo eusteko klabia izan zala kontzertu argia jun izana, deskantzu emateko jendeak kanpoa juntan eta aizia hartzea bat abestia, eta klabia izan. Kantiko askore entzun zidan, Joni Gerri Huelta, bai, oso kontzertu berezia izan zen. Bai, gero, Lucia, azkenian, behien ibilbidean eundako taldekide bat bego beste bai altzau zan, abeslaia bateria jotzako jarri zan, ze leheno behar bateria jotzezun orduan, pixkat, bariago eta latze izan zen kontzertua bai. Bai, eta hori, ba... Eta hoxe, eta bueno, nire bat zute gai tiron reviua, beste batako lako dugu, bueno, egia zan... Bota, venga. Ba, ondo, nik uste tiro txukun egon zala, Ortegan posiakin, Unaien betiko komentario txukunekin, laguna gara, eske ezin txarra esan, ekaitz ondo baterian, eta Joni ebai koruak egarki, tio, Joni esanion oso ondo kontzertua Jonena, beste gitarra jolia. Eta hoxe, zuen nik esan nuke diskoko abestiak, abesti berriak izatenak preparatzen, bertxio batzuk, eta ondo, no, ekaitz, nik uste behintzat kontzertua zuk emantziasun feedbacka izan zen, txukun eta eroso zen duz inola. Egia esan, ni esan behar da, bateria jotzen ere... Osea, bani hortia jotzen, baina kontzertutan ez dut asko, eta beti lokalian oso gustora joteten arren beti kontzertutan ez da intenso jartzen naizen, ena inoiz guztiz komodo asko nekatzen naiz, oso ez da fuerte mate joten, beti baino fuerte jo. Eta, ez da egit, baina, larun batotan asko disfrut, ez da egit, oso... Euforia bera, no? Gustor, osea, oingoz tirokin behintzat gustoren gelditu nahi zen kontzertua, osea, increíble. Oso gustora. Ba oso ondo, ez dakiteka iznazun Jonin tema jarri, tiron tema beste bat dugu jarri, promozi bai helduz. Bai, oin igual tiro jarriko deu eta Joniri emango jo, aurreruo. Bale, bajatzen dugu beste eta gero pixkat diskotan ditzeti guzu. Bale, a ber, hementxe... Bai hori da, eske gauden direkto tema jartzen eta pixka gauden liauta. Fondua nahi gara entzuten The Press, talian The Complete Press diskua. Zer nahi Mateu? Venga, gerlari. Venga, Mateu, gerlari. Bueno, 5 minutuko abestia. Hemendik Ortegari beti esaten dio eta pixkan askauta da nere eta horrekin baina Ortega mesedez abesti motza guakin. Bateria jolean izela. Bueno, bardi joa. Pasada, bidea
Bueno. Tiro gerlari. Zer da hortik entzute gana? Venga. Bueno ba, hemen txegea. Okerkale irratian, esan deun bezala, kultur elkarteko ganbara hontan, ganbara argia iluntzen. Bueno, agitasuna bakau, luzero batzu badu eta ondo. Ba, bueno, gaitza, konta bidazu, bizka tiro, taldia, hori ondalun, oindala diskua como tal fisikoan oindala 6 hilabete eskaz, saiako zen? Bai, oindala, gutxio esango nuke, bi aste, 3 aste, iritsi izan diskoa, eta hori, Akontau pizkatola motzian, zemateko diskuan. Tiro notaz asko itzengo, gehingo dugu beste programan ba, baina bueno, itzengo dugu hortaz ere. Bueno, azkar batian. Bueno, tiro abestia entzun dugu, gerlari abestia, dala ez dugu utziko LP-tik ateratako abesti bat. Gure irtenbidea izeneko LP bat atera dugu, 5 abestiz osatutakoa, Tough Ain't Enough, zigiluaren eskutik, Pedropa handiaren zigiluan eskutik, eta hori 5 abestiko LP bat, lokalian grabatuta 5 abestia, bai Deba eta Ondarruko Iotokiko lokaletan grabatuta, Treku gure lagunan laguntzakin, agur bat hemendik, haupa Treku. Apaleix. Eta hori egia zen, oso gustora gera emaitzakin. Hasi ginean, abestiko grabatzen hasi ginean, taldia sortuta nahiko azkar. Nahiko azkar juntzan prozeso hori, abestiak itiana, eta 5 abesti grau genitun, de hecho, lokalian grau genitun, eta azkenian LP bat atera dugu, eskerrik asko Pedropa gurekin kontatziaren, eta hori, izan da nahiko ez izango improvisaua, baina bai, ez da git, pipa. Bai, eta nik beti komentatzen dauna, azkenian pipa indezu edana, freskotasun bat irabazi du azkenian, sortu hori zeon momentu hortan aukidezuelako aukera ateatzeko lana, eta azkenian lana eta zebaitzate. Nik hori adibidez, lero ipatu ezula labolalokoko estaien taldiaren entrevista, pixkat berdinak komentatzen duten. Azkenian abestiak grabatuta zikatela, eta hobeto lanataz aspertu horretikan. Eta zentzu hortan zuek bai aukera berdina izan dezuet, oso ondo bai. Bai, eta hori, sin más, tirotaz itzengo dugu beste daten, eta hasiko gea pixkat igual komentatzen, hemen inguruan ateratzen nahi dian gauzetaz. Debagoienatik nahiko berri honekin esan aldeu gaudela, ateratzen nahi dia gauzak hortik, Arrasate, Bergara, ingurutik, eta hori, gaur pare bat aurrerapen baino pare bat nobedade bezala jarriko ditugu pare bat abesti. Lehen nahi emateko bat bi taldia Arrasatetik abesti bakarra igo dute YouTubera indala hilabete bat eta kontzertu batzuk jo dituzte. Punk rock taldia, hola, punk makarra, baina dantzagarria eta pixka melodia batekin bai aldi berian, hori, ez da, betiko punk rock makarra esango nukenik. Kaineru. Bai, eta hori, sin más, abesti bat jarriko deu, jende hau Arrasateko, ez da, musika inguruan ibidean jendia, bien artean, abeslariak adibidez da, gaur egun Txakurrak taldea dan taldeko
abeslari originala. Vale. Bueno, Los Perros Hori deitza da. zidanean, Bale, baino berak ubikatzen. abestezun, adidez. Bai. Vale, emate jo honon? Bai, bat Bate jau. di plastiko abestia. Así que abesti motza eta ona. Lapsus. En una bolsa de plástico, en la mesilla de plástico. Tengo una polla y un coño de plástico, en una caja de plástico. En una bolsa de plástico, en la mesilla de plástico. Agua en botella de plástico, concepto de microplástico. Skis y punkies de plástico, tocando temas de plástico. Tengo los montes de plástico, lleno los mares de plástico, y en las ciudades de plástico, los corazones de plástico. Tu voto es luna de plástico, sueño en remantes de plástico. Meto una frase de plástico, viva el negocio de plástico. Tengo los montes de plástico, lleno los mares de plástico, y en las ciudades de plástico, los corazones de plástico. Las obras de la noche se acaban en el coche y hasta entonces todo irá bien. Bueno, hor junda bat di plastiko. Ba hori, entzun zuen bezala ikusten zuen. Punk rock salia gea eta ondo sartzen dialako proiektuak. Bai. Eta hola, beste berri batera pasako gera. Itzain izan dugu hemen talde honetaz. Bai, zu bota izan dituzuela pintzala batzuk talde honenak. Berandu baino lehen taldea eta segera. Antzuola, Bergara eta Aretxabaletatik hirukote bat. Jende oso ona, besarka bat, hemendik hirurei. Eta hori, itzain izan dugu talde honetaz. Musika aldetik ez dakit nola definituko nuke, ez dakit gitarra garbiak. Punk rock, baino gitarra garbiak. Bai, rock and rolla da. Pixka musika ingles zarra toke bada, nahiko esanguratsua da, baiten duten berzioa The Jam, talde klasikoan In The City abestia, euskeratuta. Ez dakit, zuzenian ere oso ondo moldatzen dira, hirukotia da, eta hori, ber zerrekin datozen, orain disko bat atera berdute, kontzertua jotzen badabil, egia zan talia intzutenetik estia gelditu, Mandu zaila batzu, bai. estenatoki gainean, eta egurra ematen da bien talde bat, eta nik uste, orain ja jendeak igual ez ditu ezagutzen, hori, azkenian ezagutzen ditugu, kontzertutan ikusi ditugu, no? Baina orain ja disko ateratzen dutela, zer esana emango dun taldean ikustet. Gaur okerez baldin mano, gaur labea zeinekua? Opatina guinden. Bai, gaur Gaur da, no? RSF firmen festivalian joko dute, beste talde Hori da. asko kimatea, Briga de Loco, Hellbeer Boys, No Limits, bai, no? No Limit, bai. Bai. Eta hori, diskoa tekin datoz, CD formatuan aterako dute. Ez dakit, ez komentau ziaten, kaset formatuan ateratzeko intentzioa sakabela ere. Ez dakit. Zerekin etorriko dian egia esan. Baina hori, aterate digute aurrerapen abesti bezala, Utopian zein. Aipatzeko abestia. leherotik gana bai zuzeneko pare bat iora zeskaben, no? Esonatzea. Bai. Tolosako txosnetan grabautako zuzeneko bat zekaben igota. Vale. Emate jau? Bai, Jendia imolatzea, no? Berandu baino lehen zuekin. Vale.
Bueno, hor junda temazo berandu baino lehen. Eta hori gaur nahiko musika, ez dakit, nahiko meloditxu gatoz gaur. Bai. Ugagarria eta Bai, doinu nahiko alaiekin gatoz. Doinu dantzagarriak, gaur gorputza dantzan jarri berdia pixkat. Ez dakin ezigoko deun programa, baina esan dugun bezala gaur larun bata da. Gaur larun bata da, goiza, ondik eurilla estudin. Bai, ondo, gustora gabiltzen men. Bai. Eta ba beste nobedade batekin guaz. Asko jarri izan dugun talde bat, lagun onak, jende ona, Iruñatik, txantrea eta ingurutatik, Thatchers etaz gabiltz. Lan berri batekin datoz. Lanan izena baldak izo. Atea zuen portada, izena eta zuen? Bai, hortxe, bai. Dakitena portada Andonikin duala, Bulk eta Kuero taldetako abeslariak. Eta hori pixkat beraien linea jarraituz esango nuke estetikoki, musikalki, aurreko epiakin konparauta bai notatzen da estudio aldau dutela eta pixkat soinuan igartzen da bai baterian eta gitarra orokorrian danean esango nuke pixkat soinu aldaketatxo bat bai ematen dela pixkat beraienera eramanez soinu hori. Eta nik nahi dudana bat izeneko abestia ekar digute, ez da, nik pentsatzet igual bi, atera gautela, nik nahi dudana bat, bai. Nahi dudana bi. Bueno, igual jo beste laidea ja planteatzen beste LP bat ateratzea, ez da egit. Ez, hau, abestia igual disko berdinen jongo da. Bai, nik usta Nik nahi dudana bi abestia, baina, bueno. Espero gaina lan luzia da, ez? Bai, LP bat dala, bai, ez da izan abesti izango dian, baina bai lan luze bat. Aurkezteko, de hecho, apirilako getabian Burlatako gaztetxian dakabe aurkezpena, beraiek Santa Cruz, Blexur kontzertuak, eta gero azken erromantikoa Gasteizetik musika ona jartzen. Ostia, ez klaba bindazu, Eta atzaldeko seietan, DJ Montxu fuck off, hori jartzen. Oso planona, así que... Bai, planazo. Bai, eta... Eta bueno, eta bestela ere, ja eta dituzte bastante konfirmazio fetxena, bai, egia da. Aurrerapen maikatu, orkezpen birarako. Bai. Así que oso ondo. Ba hoxe, hemendik gana ipei gorantziak. Bai, aipatzeko hemen Martin eta Salinas oso ondo pasatu genuen ertzainaken, ekipo politxa montau genuen hor ertzainakera junginan, zuntxitu makinako bi dealerrak eta lako baten hor elkartu ginen Thatcherseko soria faltazen, baina estenari aurrian egoten dian bajo eta gitarristakin, eta beraiek ere oso ertzainak saliak, eta hor ekipo guapoen genuen, gero Donostiko larreko bako lagunei ere bezarka dat, eta hor komandua montau genuen. Erasmusa montau genuen. Komando punkia montau genuen hainbeste sarren artian. Espektakulo pixkat eman genuen, así que ondo. Ikuste, ja, baina hori komentatu genuen, baina ertzainak ene bai ikuste zen, ez, ja sarjende hori pixkat erroilduta zehola, no? Gaztia pixka mugitzen hasi, eta eitu, tal, zaindu pixkat, tal. Ba, gazte asko zeudenak nahiko erroilduta zeuden. Bai, zial. Ba, mamati dute maio lun, haber jendiak zezate. Bai, nik nahi dudana, Thatchers, bat.
Bueno, hor junda, Thatchers, nik nahi dudana. Temazo egia esan, temazo prometitzen du disko honek, Oker ez bali manago beste abesti bat argitaratu behar dute igande hontan, supongo saio hau igotzen degunerako argitarauta egongo dala abesti hau, así que entzun! Eta eman egurra. Eta bueno, beste nobedade batekin gatoz. Revert Bermeotik, skinhead hardcore. Oain arte lehen esan dugu pixka musika dantzadarria eta musika alaiak ingatezela, kolore askoko musikakin, baina pixka salto ingo dugu hardcore punk gogorrena. Eta egia zen, bueno, ez dakin antzat, Revert Bermeoko taldia, laukotia, bere garaian maketatxo bat atea zuen, geho EP bat, epian ostian, egondian bi konpartiotan ebai ondia, eta bestalde zoze geixo eta zure gaitza. Ez dut uste. Bueno, eta talde mazuen, horrela zuen eskura. Eta, justo gaur bertan, aipatzeko lataldiana, hoxe, atea dute publikazioa mendeku diskaken eskutik, dala behaiei diskoatako joen disketxia, disko berri atorrela, Euskal Hardcore ditzeana, Laper lau, nun ondera gutzen. Eta hoxe, taldia oso potente dator, pintanak abeintzatala, eta hoxe, abesemuz. Bai, egia, taldekideak dabiltzala nahiko proiektutan barneratuta, bajista dan Eneko, dabil Santa Cruzen, Feline post-punk taldean, Puro Odio ere. Hostia, klaro, egia, bai. Puro Odio bai join lan atea duela kuerokin, dabiltz oso... Gero beste taldekide gehien, ez, gero, bai. Beraiek ere arresi dakabe, bai. Baina gero Eneko gitarra jolea dakabe, bai, Ogro, bai. Proiektu askotan murgilduta denak. Bai, Bermeoko mugimendu hortan dauden talde gehienetan beraie daude. Bai. Eta hori, bain pixkat Revert taldea aparte euki dute, eta orain argitaratu duten honekin, argi utzi dituzte behin intentzioa, deklarazion de intentzionez pixkat indutena, eta esan dute gogor datozela, eta guztia rebentatzea. Eta hori, egia esan goguekin, zuzenian nik aspaldi ez ditut ikusi, egia esan, eta kriston zuzenekua akabe. Bain rebentatzen nahi dira, de hecho. Hementxe dago, Joseba, ez duela aurkitzen YouTubeen, beraien... Ez que abestian izena? Apurtu. Bale, topako etoren. Bai, nik azkenengo esango nuke, ez que ez maz, nik uste gaitz talde gaur egungo formazioekin ez dutela bizitza nahitu. Bateri joliak utzi zuan, azkenengo... Barkatu, aitu indezu. Ikusi, barkatu. Kontzertuak ikusiten dira, aitu hemen dakazu musika. Bueno, kontzertuak ikusi eta aitu teia. Ez dela altabozak etzean egongo. Bueno. Bai. Ez, kontzertuak ikusiten dira. Eta haitu. Bai hoxe, kontzertu, ez dagat behin ez guzta behin kontzertua gaur egongo formakuntzakin, bateria berria dalako, bueno, berria beste gauzatzu dira, ja bateria igual 2 urte bat dihua. Asi que hoxe, egia esan goguaz, indar geixokin datoz gero eta gehiago, eta goguak. Asi que hoxe, ulertzete gaitzagu, lan berrikoa izango gala, no? Bai, apurtua beste argitaratu zuten oindala ez asko, eta hori entzungo deu, abesti motzak dira, indarrez beti, ritmo aldaketan batzuk, abesti askarrak, soinu aldetik ere zikina esango deu. Bai. Eta eharra. Vale, emate jo. Bai. Anuntzioa junda hor, baina ontsa saltatuko dugu. I'm a
apurtu Revert bermeotik. Eta, bueno, a ber, bagoaz bukatzen ere, gaurko saioa. Ez tegu asko luzeuko hau, Ez, hori bere, zuen gure filosofia sentsazio beti. honakin usteko. Hori da. Eta, bueno, pixka gure ideia iguala helduta, no? Ba, betiko nobeda emat, bueno, nobeda jabalkau, kartele emat hola itzengo deu. Aipagarriak gauna aurrea begira. Kaitz, me caben Dios, tío. Me caben Dios. Mobiak mutea, hola, hostia, en silencio. Mentxakaz mobila, pim, pim, pim. Ta, ze, noan azutxi. Ez, justo komentatzen eta hola, nik uste nahiko zerezan eman dula ekinez Ekimenan. jaialdiak. Eta aurten ba nahiko kartel txukuna utzi digute azkenerako. Nik uste jende asko harritu zula Brigada Kriminal talde handian itzulera, jende asko postu zuan. Eta hori, emboscada taldeare izan da azken konfirmazioetako. Aurten pixka nobedade bezala, esateko kanpotik talde batzuk egartuztela, Biznaga Madridetik, Bull Brigade, Italitik. Albilda Frantziatik, ez da gineko talde, bai, Geo bueltan ebaien boskada. bai, itxura, eta gero ba, aurreti zauden konfirmazioak, itxura txukun hartu du, kartelak. Eta azken egunetan ere, igo dute beste nobedade bat, eginez gunea, pixkat musika elektronikoa eta musika urbanua bilduko duen beste gune bat, eta ba, ez da git. Ze espektazio sortuko honek, venga. Ze espektazio, A ver, pureteak egoiak izton txinan. pureten artian ez detuzte oso esku honetik hartuko dani, baina hori, beraiek hori iragarri zuten momentuan esate zuten bezala, argi dago gaur egun kaleko musika ez dela punkera bakarrik mugatzen. Aldagoin da asuntua. Gauza gehiago batu dira. Bai, Argi eta dago. bai, kaleko musika azkenian forma berriak hartze ditu, eta Eta hori, betzaie. gure egunerokotasunean ere asko ikusten da, ba, sortzen nahi dian beste espresio artistikoekin, eta hemen sortzen nahi dian, hemen inguruan kaletik, incluso underground estenatik sortzen nahi dian proiektu desberdinek, ba, ze forma hartzen duten musika iteko moduan. Azkenian kaleko musika berdin da. Eta hori, ba, esku honez hartzen deu, eta egia esan, talden bat ikusteko gogo askokin, kartel hortatik. Bai. Ba oso ondo, ba bueno, nobedade handiena esango deu, kontzertu bateako itzultzean taldi da gaula, no, gaitz? Bai, Brigada Kriminal, egia esan nahiko harritu zian, ze, ostia, asko hori gustatzen zaigun, eta asko gainera gustatzen zaigun talde bat, Brigada Kriminal, punk rock taldea, Lazkao, Lazkao? Bai, Goierri. Goierri aldekoak, Bai, bai. Lazkao igual perlatu indet. Ataun, Lazkao. Ataun, bai. Ataun, ez? Bueno, bai, han ingurutik. Bai. Eta hori, nik uste dut jende asko saiatu dela urte hauetan Brigada Kriminal elkartzen, baina jende gutxi lotu da, adiez. Buelta hausian, Roten Amairuko Javi Batxujolian eriotza zala eta bere omenaldirako. Hori aparteko kausa bat bezala, eta hori, orain bueltatu dira, ekinezerako kontzertu bakar bezala. Esklusibo bezala hori nabarmendu dute, kontzertu bakarra ontarako bueltako iala. Bai, eta hostia, egia esan goguekin, Brigada Kriminal bezalako talde bat, abesti txarrik ez da kantalde horietako bat. Eta nik zuri galdera da, gaitz, Bai. zu kontzertuetan izan zinean, Javin homenajean, ze espektatiba azkazu, azkenian kontzertu hori nahiko reduzioa izan zen, azkenean antzoki txikitxo baten izan zen, oain Kriston plazatzailean izangoa estena jaundi baten, horrek ze motio dute izu, pixka bildur bat emate izu. A ber, Gu nahi deu lokatza, guien nahi deu leku itxiak, no? Bai, ez da, horre berdin diteia, sabesta berdin ditela, baina ez da, nik ikusteko gogo askokin hau, zanet, zuzenian, badakit talde honez zuzenian, ez nagoela defradauko, beraie naizta talia geldi euki, bertako musikoak ez dia geldiu musika itiaz. Estenariotatik ez dia jeitsi. Ez, hori da. Eta kriston kontzertu emango dute. Azkeneko Zelarragako kontzertua ere eharra izan zen, hori esan berda oso egun emotiboa izan zela, eta hau ere izango da. Eta Roteneko amaiure josun hauekin gitarra, no? Oain ez dakite behar joko goa, no? Orain ikuste eta gaina kontzertu bakarra izan da, hola, formazio originalakin itzuliko diala.
Hori izango zen, bai. Bale, hoxe izan da, nik uste bukatzeko Brigada Kriminalea beko deula behin abestitxo bat ola izteko programa. Bai, gaur justo putada Josmik ez digula bertzuk ekarri. Hostia, tu gaitz, bai ez du botako, Hoi metan ez du inspirauta, ni pare bera gaitu dute pertsona azteko koplatan, o... Bai, urrengo bateako botako ditu, bai. Puntu batzuk. Bai. Eta hoxe, esan bezala, hemendik aurrera saiatuko gea aldan enean jarraitasun bat ematen programai, egia esan motibauta gaudelako, berriro esker bereziak okerkale iratiai, montatu duten honengatik gure bai azkenian asko erosu egin zegulako gaurko programa grabatzia. Eta, bueno, diskurso mierda bukauta, ekaitz zuk esan batezu. Aizala, nahi nazkai arpei bat egin behitzen dela hostia. Konfirmazio gogorrak hain eizen zuten hemen ingurutik. Arpei txarrak egin behitu dira zutia. Ez dakit hori hola han, badakaten arpeia. Bueno, gila, bai, zapatu bat, euretan egontzea, así que barkatu. Oi. Ze mango jau. Brigada Kriminalena. Horrega zulista pentsauta. Hemen ikusten dela bestia, aspaldi entzun gabeko abesti bat, El Mundo y Yo. Igual abesti honi emango jo, bukaera emateko. Vale, eman, eta bestia itxi. Eta eskerrik asko entzuten gaituzuen danoi. Boltan gea. Zuntxitu makina, eta zuntxitu polizia.